Zuzenaren ekuazioak. Hainbat forma daude zuzen baten ekuazioak adierazteko. Ekuazio vektoriala, parametrikoak, jarraitua, implizituak. Baina hortarako lehenengo erreferentzi sistema bat finkatu behar da. Erreferentzi sistema bat espazioa finean. Hortarako punto bat, punto finko bat behar dugu, punto finko ni jatorria deituko diogu, eta oinarri bat. Hiru vektore linealki independientea diren hiru vektore zeraturiko oinarri bat behar dugu. Ohiko denez, oinarri ortonormal bat erabiliko dugu. Vektoreak hirurak unitarioak eta elkarren artean perpendikularrak. Erreferentzi sistema, beraz, O, puntua, eta hiru vektore zeraturiko oinarria. Grafikoki, hemen txenduzu, ez? Ibi vektore unitario, X ardatzekoa izango litzateke, J, I ardatzekoa, eta K, Z ardatzekoa. Era honetan, espazioko edozein puntu, ez? Adierazi dezakegu koordenatuen bitartez. Era berean, jatorridik, O puntutik, P puntura duan vektorea. OP vektorea, honela izendatuko dugu, eta ikusten duzen moduan, OP vektorearen koordenatuak eta P puntuaren koordenatua berdina dira. Kontesto batik jakingo dugu, puntuarekin ari garien, ala, vektoreaz. Zuzenen ekuazio vektoriala. Zuzen bate determinatzeko espazioan norabide vektore bat behar dugu, desberdin nulu ez den norabide vektore bat, baina norabide vektore bat hainbat zuzen, edo esan da zuzen infinituen norabide vektore izango litzateke, parelo diren zuzen guztiek norabide vektore bera izango dute. Hor, nahi badugu zuzen konkreto bat definitu, punto bat eman behar dugu, beraz, zuzen bat determinatuta geratzen da, bere punto bat ezagututa, eta norabide vektore bat. Hemen grafikoki, ikusten du referentzi sistema, R zuzena berdez, R zuzenean P puntua ezagutzen du, X puntua, X, Z koordenatuak dituena, generikoa da, edozen, zuzenean edozen puntu da, edozen lekutan koka dezakegu, ikusten du modu, posizio vektoria O, P puntuaren posizio vektoria O, P, X puntua emanik, O, X izango zen posizio vektoria, eta P-tik X zera doian vektoria P, X, moduan gorriz izendatu dugu. Grafikoki, dakigun moduan, O, X vektoria da, O, P, gehi P, X vektoria. Eta P, X vektoria, ikusten duzue, uberekiko paralelo denez, uberen menpea adierazi dezakegu. PX vektoria da, lambda zenbaki erreal bat biderrube. Beraz, ekuazio vektoriala, hauxe izango litzateke. OX berdin OP gehi lambda biderrube. Koordenatuetan adierazten badugu, OX posizio vektoren koordenatuak X, Y, Z dira, aldiz operenak, ez? Justo P puntuarenak, X azpi 0, Y azpi 0, Z azpi 0, ez? Eta ekuazio vektoriala koordenatu kartezerretan adierazita, zerrengo bakarrik egin behar dugu, oixai, ordezkatu, koordenatuaz, eta OP berdin, bere koordenatuekin ordezkatu, eta UP vektoriaren koordenatuak ipintzea besterik ez. Hemendik X, Y eta Z isolatuz lortuko dugu ekuazio parametrikuak. Hemen duzu, beraz, ekuazio parametrikuak, ez, era honetan adierazten dira. Ixa, ez, berdin, x0, gehi lambda biderrube bat, i, berdin, i azpi 0, gehi lambda biderrube bi, eta eraberean z, ekuazio parametrikuak. Ikus dezagun adibide bat. Kalkulatua eta b puntuetik igarotzen den zuzenen ekuazio parametrikuak. Zuzenen bi puntu ezagututa, norabide vektore bat ezagutzen dugu. Ez, nahikoa dugu, bekena egiteak, ab, norabide vektorea lortzeko. Ez? Bat ken bi, minus bat, bi ken bat iru, eta minus bost ken zero, minus bost. Horrela, R zuzenen ekuazio parametrikoak, ez? Honela idatziko du. X, Y, Z, hemen puntua kokatzen dugu. Puntuan bi minus bat zero, eta norabide vektorea minus bat iru bost, bider landa.
Eta moduan bateko idatzi beharrik ez dago, eta hemengo 0 besta, eta honela idatzi behar dugu errezuzenaren ekuazioa. Ekuazio jarraitua. Ekuazio parametrikotatik abiatuta, ekuazio lambda iruretatik isolatuz, iru lambda hauek berdina direnez, berdinduz, lortzen dugu ekuazio jarraitua. Adibidea. Lehenengo aurreko dibideko ekuazio parametrikotatik, goiaz ekuazio jarraira. Puntua, bi minus bat zero, hemen duzue, eta landarekin bidertzen norabide bektorea. Hortik, zuzenean, edo landa isolatuz eta berdinduz, kasunetan zuzenean, x gen bi zati minus bat, y gehi bat zati iru, berdin z zati minus bost. Konturatu izendatzailean beti norabide bektoren koordenatuak agertuko direla, eta x, y eta z erekin, ikurrez aldatuta, justo puntua, bi punt, isa berdin bi, hemen, ken bi agertuko da, minus bat, i minus bat, hemen, plus bat agertuko da, eta z 0, z ken 0. Ekuazio implizituak, badago zuzen bat, bi planen ebakidura moduan adieraztea. Plano baten ekuazio implizitua dorokorra, AX gehi BI gehi CZ gehi D berdin 0 eran adierazten da gero ikusiko dugun moduan. Orduan, ematen digutenean, zuzen baten ekuazioa era honetan, plano baten ekuazioa eta azpixen beste, bigarren plano baten ekuazioa giltzekin, hori beti izango zuzen bat, hain zuzen, zuzen ere, bi plano hauen arteko ebakidura, erre zuzena. Adibidez, ekuazio jarraitua, aurreko ekuazio jarraitua hartzen dugu, binaka, iruko berdintza, binaka berdinduz, adibidez, x-ken bi zaten minus bat berdin igei bat zate iru, eta x-ken bi zaten minus bat berdin zeta zaten minus bost, hemen dik, guruz biderkadura ginez, garatuz, lortzen dugu, ekuazio implizituak. Tauxe da dana, ero artean.